Oñatin, bertako itura zaharrak jasotzen dituen dokumentu sorta bat azaldu da. Dokumentu horietan gaur egun galduta dagoen lanbide baten berri ematen da. Hain zuzen ere, euskal akupuntura deskribatzen da bertan. Diziplina hori praktikatzen duen herritar batekin egongo gara hizketan. Eta berak azaldu digunez, hiltzeak sartzen ditu gorputzetan. Hau, tradizioa, gue familixan da. Lehenauti datorren gauza hau, lehen baserritan eta itxezan, hau zen lego medizini eta galtzea eroan dugu hau dana. Neu bakarri manten itzen dut, hartu, maiuki eta txiki, hoi delikeua, baina, bueno, ondo funtzionekin dut. Horretaz gain, Josemiele gaineratu du, praktika honen funtsa maiuarekin ematen den angeluan dagoela. Eta ez indarrean. Nik metodo honeian nena sinizkeda, baina irultze puta sartu nostan, da ja puta madre nago. Bestalde, dokumentu horien arabera, Txina jatorrian duen akupuntura baino zaharragoa litzateke galtzear dagoen euskal Ba, milagroa, aurrukan honitzen da fisio baino dut janostan, eleante. Bai, milagroa, bani gisa esan hau desesperauta. Nabil eskulturrak inortxe, fisiora fan, etorri, dirua gaztau besteik ez dut diren. Ja nau desesperauta. Jo, igual probauta da nahi ingot hori. Baina, hau seguro izango da, Izango ez da?